Ba omen zan, hartzai gazte bat. Bidaltzen omen zuen udaran mendia, bere hartaldea hondiakin. Eta hartzai gazte honek nola zeintzen zituen ardiaiek? Ine, belar goxua nun hartaldia area eramatezun. Eta gero, inularrian biltze zituen txabolan. Eta ardi guzti jetxi, eta ontzila esnez beteta jokitzezun. Holaxe zebilen udara guztitan. Eta behin, halako batian, inular batian, esne guztia bilduta zakanean, antxe sukalde ardin. Ana gertzeza jo ba, gentil gazte bat. Gaztia zamaino, haunditxa. Eta gure hartzai gaztia ekiatuta gehiatu zan. Eta gentil gaztia, lotxagabe, eseri izan zukaldeko harrik batian, eta hartu zuen ontzi jaua esnez betetakoa, eta zanga edaten hasi zan. Ja, eharra do, esnia. Zanga. Dana ustu zuen. Eta gentilak esan zion. Ara, bilarre berrez etorriko naiz, ez nia ikearriko xua dota. Eta gentila jo nintzen. Hartzai gaztia, antxe gatu zen, mutu. Baina urrungo guna etorri zitzaion, eta beste aukerik ez, bere lan guztikin zituen, eta berrez ikusi zuen, gentil gazteua nora etorri zen. Eseri zala bere harri hortan, eta beak, hainbeste laninda gero, betetako ontzila, zanga, dana ustu zula. Bai, eharra esnia, bilarre etorriko naiz. Eta gentila, arro, antxe, juntzan. Egunak etorri, gentilak gauza beha itezun. Eta gure hartzaia, amorrazita, baina beldurtuta. Ze gentila beha baino asko zaundigua zan, eta ari nola inbaburruka, hausartzen ez, baina ez ziba, lasaion, eta lagun baten gana juntzan. Eta laguna izan zion. Ara, gentila etortzen zait, gauero, tanik indako lan guztik, betzat hartzeitu, ez nia antxe hartzeu. Eta lana, aizi hartzea, bialtzeu. Ni zein goet, hau dana bukatzeko. Eta bere lagunak esan zion. Ordun, zugindako lan guztik, oparila batez, gentila gartu betzako. Gure hartzaia asarratu zan baita lagunakin. Aizu, zei zaparra iten nieunea laguntza esketorri naiz. Lasai. Ara, gentil horri inbehar dio zerbait. Nola batxe erantzun behar dio. Baina nien ez hau sartzen jarritzun hartzaiak. Ni nola burrukatukoet gentil horrekin. Jango nau! Ez, esan zion lagunak. Nola burrukatuko zu interes gentilan kontra, ezin eskua da. Hoi galdutako burruka da. Nik esatet maltzurkeri bat ingo joula. Eta hola irabaziko joula. Bai, eta zein daba maltzurkeria. Ara, jarretu zuen bere lagunak. Bea etorri baino lehenuo, gentila bea etorri baino lehenuo, bea esitzen dan harri jaua zurtan bero intzazu. Ta gero jartazu betiko lekuan. Ta jarri esniare bierdan bezala. Eta ikusiko zu ze pasakoan. Gure hartzaia, juntzan ba, bere txabola, intzitun eguneroko lan guzti horiek. Esniare bai jetxi. Eta ontzila betezun, eta bitarte hortan, lagunak esan da bezala, harritzarrua, zurtan, ondo behotu zuen. Ondo behoture, hartuta bere lekun jarri zuen. Eta gero, egunero bezala, itxura egiten jarri zan, belardin etzan da. Bazakilako, gentil gaztian etorriko zala. Baita azaldure,
sartu zan gentil gaztia etxea. Esiri zan betiko harritzador hortan, eta esiri eta zaguapa! Zeitu jeiki zan, ipurdila dana errezun, eta korrika batian juntzan behaien gurasoen gana, eta gurasoa izan ziren, ze gertatu zitzaion. Eta gurasoa izan ziren, eskarmento eharra eman dizue, oan bakizu, argibili pertsonekin, eta gehiegi ez fiatu. Eta horrexegatik, gentilek ezomendiak gehiago hurbildu pertsonen gana. Eta hartzaileak hartu zuen, lasaitua ikaragarria izan zen. Eta alabazan edo espazan, sardadilak alabazan, eta atera dadila zure herriko plazan.